Egu hasi ginean biltzen, ba, Eusko Jaurlaritzaia aipatu zunean murrizketa, batez ere ordutegi murrizketekin hasiko zala zenbait aberretan, edo da gaueko aizia edo murriztuko dula. Hasi ginean biltzen, bueno, batez ere pues, hori gure negozioak eta ikusten genuen gauez lan egiten degunok, pues, ez genuen ezer oso gutxi lan egin genezaken. Hortaz aparte, zenbat lan postu pikutara jungo diela neurri hauekin. Gu ditugun jendea lagunak eta kontratua dute gaueko bostak arte, zeirak arte, eta neurri honekin ordu bat arditan dena itxi behar baldin badegu, ba asko eta asko kalean gelditzen ari diela dagoeneko. Bestalde, bueno, pensatzen dugu, udalak bai turismo erakarri nahi dula eta bai jaiak, bere jaiak antolatzen ari dala, azte nagusia eta baina gurekin ez du kontatu ezertarako eta horretaz aparte gu ordutegi horrekin gehien bat da ezin degula lana egin. Hori da pizka bat. Eta aurrera begira ere, pues, begiratzen ari gara, rekurso bat jartzea, Eusko Jaurlaritzako neurri horren kontraren rekurso bat, eta ba, neurri legalak igual hartuko genituzkela. Eta, bueno, ba, orain hasi geha biltzen, orain dela oso gutxi, oso berria da, araua ere oso berria delako, eta bai, planteatzen dugu ez baldin bada konponbide bat ematen jarraitzen mobilizazio batzuk edo jendea mobilizatzen. Eta batez ere ikusten dugu neurri hauekin arazoa ez da konpontzen. Kontagioak egongo dira goizetan, ez dakizet, eta guri sentitzen dugu kriminalizatu digutela asko. Bai, gazte jendea, eta bai tabernario gauean lana egiten degunak. Por kriminalizatzen digute, porque beti daude, ba, morboa bihurtu da, eta nozio nocturno, gaueko aizia, gaueko aizia. Eta, bueno, pensatzen dugu arazoa larria dala, orokorra, baina irtenbidea ere orokorra izan behar dala. Hori da pizka bat gure zea.